ikusi irratia. Nik usentzulok eta ongi etorri ikusi irratia saiora bagizu zenbat gustatzen zaizkigun disko batekin besoazpian etortzen diren gonbidatuak eta esan aspaldi ez genuen bat izaten gurean, beraz gustora gaude, denboraldiko azkeneko saio hauetan ere musikaz hitz egin ahal izateaz. Oierreko jasaldiaz aritu ginen, baina hori beste kontua gaurkoan sortzaile bat du gurekin eta ordiziatik dator eta esan liteke bero datorrela diskoa iaia labetik atera berria delako. Bera Xabier Creuet Lizarri dugu, naiz eta izen artistikoa Xabier Creuet den, esan bezala ordiziarra da, 1983ko iraiaren 19 jaio zen, eta Izaki Primitiboak bere debut lana argitaratu berri du, beraz, gaurkoan zer hobeto, gainera, ez disko bakarrik, musika zuzenean eskainiko digu, beraz, nik uste gaurkoa saio kompletoa izango dela Gabon, eta ongi etorri, Xabier. Kaixo, zer moduz? Esan dakoa, bero, ez? Labetik atera berria, ez? Bai, joain dela aste pare batzuk, ekainen jatera nun, eta hortik aurrea, mugitzen hasi naiz pixka bat, ez? Irratian, kontzertuk ematen, oso gutxi egoingoz, baina pixkanaka banoa. Hori da, orain tokatzen zaizu agian musikariaren B alde hori, ez? Diskoa eta zure lanan mugitu behar izatearen, ez? Ez da nahikoa musika egitearekin, ez? Hori da. Karo, hasieran, bakarrik zarenen, musika sortzeaz gain, hor daukezu gauza hori, ez? Gero mugimendu hori edo sustatzea, eta egia da laguntza asko izan detela, ordiziarrok taldearen aldetik, eta, guaine baita moitu garra dauket Goierretik kanpo, eta hori da nire helburu txikia uda hontarako. Helburua eta asmoa, ez da? Hori da. Ondo da, joango gara hitz egiten baita ere pixka bat diskoago egiten doan bideaz, baina jakin nahiko nuke, oso sentsazio, ez dakit berezi eta indartxo izan bar delako, hainbeste ordu, hainbeste gogo, hainbeste amets jarri duzun zerbaitetan, dagoeneko esku artean izatea eta zerbait fisikoa dela ikustea, ez? Bai, hasieran, nire helburu hasieratik anezan, sortzea album bat, ez? Baizik eta nire abesti propioak sortzea, idaztea. Orduan, hasi nintzenen nire abestikin, nik pentsatu nuen nire buruai esan nion, bizkanaka, nire abestiak eginez, gero aurrerago grabatuko ditut, baina printzipioz, nahi dut lasai egon, ondoin, benetako gauzak plasmatu, niretzat garrantzitsu dien gauzak plasmatu, eta gero ikusiko da, ez? Eta hortan 3 urte honaiz, eta horren ondoren, sartu nintzen ja zuzenen, grabaketa honetan, eta esan hon, mendik aurrea, grabatuko dut, eta pixkat seriotasunez hartuko dut. Hori da, baina esaten duzu, ez? Presari gabe edo hasi, ez? Bai, guztiz. Hau da, ez helburua jarrita epe motzera edo, hasi behar naiz, eta pres nagoenean edo, dudanak konbentzitzen nagoenean edo, ez? Hori da. Botako naiz uretara, ez? Iaia, ez? Hori da, esken unai presio hori izan, ez? Bai, igual, gaztetatikan oso polikibili naizela, YouTubeen bideo batzuk igotzen, eta igual, garai hartako oso gutxi, ez? Eta baina hori, nahiko gustora egon naiz, eta igual kontzertu gehiago ematea, ideia bana izango litzake, bere garaien, guain beharrezkoa dauket, bai edo bai. Hori da, baina saliteke, pixkana joan zerla, eta fase bakoitza gozatuz, ez? Bai. Hau da, ez urrengoan pentsatzen edo, baizik eta momentuan egiten ari zinena gozatzen, ez? Bai. Eta hori ere bakarrik egotek, azken finen, zure buru ikusi barraukezu mundi honetan edo ritmo honetan, ez? Inorrek ez dizu esaten, guaintxe hau dator, eta honen ondoren, hau egiten hasi, eta, azken finen ikusi barrauk ez duzuk, nun zabien eta nola mugitu. Kontu, hementxe dugu, dagoeneko, Izaki Primitiboak, eta egia esan, kontatzen ari zaren hau azaltzen du, diskoaren izenburuak berak, ez? Bai, nik uste bai. Zergatik dira Izaki Primitiboak, 8 kantu hauek. Bat ez da nirea, baina bai. Hori da, baina, esan nahi duana, etzarelari Izaki Primitibo batzu ez baizik, eta Izaki Primitiboak honek 8 kantu hauek definitzen dituela, ez? Bai, nik uste baiet. Batez ere, abestik sortzeak ordun, ni bilatzen nun historio bat kontatzea, ez? Situazio bat, egoera bat, eta egon barra nauken momentu horretan egoera edo situazio hori guztiz bizitzen. Bestela, zan ezinezkoa.
abesti hori sortzea. Eta bai egie da, behar izan detela momentu konkretu bat, ez? Inspirazio sakoneko momentu handi bat, abestiaren edo abesti guzti horien bakoitzaren ezik bat, noski baino, estruktura egiteko. Eta hortikan aurraia abiatzen nintzen, pixka garatzen, baino ezer hobetu gabe esan nahi dut. Ateratzen zen bezala, pixkat, bakizu, politxe jartzen, baino beste gabe. Eta hori zuzenen plasmatzen. Beraz, esan liteke, itxuraren gainetik edo edukia edo arima, ez horri eman diozula lehentasuna, ez? Bai, guztiz. Eta gero agian, hori ezakin dola esan, adornoetan edo denborari galdua, ez? Hori da. Eta batzutan ikusi daikezu, besti baten nahiko igual repetitiboa edo nahiko estrofa berdina errepikatzen dena edo ez dit sentsazio hori eman diskoak, Ez, bueno, eta naiz eta nabari den pertsona berdina dagoela atzean, ez iruditzen garako gainera baduzula hotxo bat oso ezagungarri egiten duena zure musika, gauza ezberdina ditu, zela kantura aldatzen bai, da, ez? Eta horrik ikusi da afektatuta edo ikusi da horren gakoa edo 3 urte horietan, ez? Ze, denbora desberdin hortan, azken finen, situazio desberdinak bizitzen dituzu, zure baita pertsona bezala garatzen zoaz, orduan, momentu baten, gauza baten barrun sartzen zea, ez? Eta hortikan igual 2 urte berandugo beste gauza daukozu burun. Orduan, notatzen da nik uste igual, zuk esan dezun bezala, desberdinketa hori, ez, abestien arten. Nere, karo, nik bai da, nere buruko zeak ditut. Ez, baina gainera, iruditzen zait badela adin bat gainera, kalkulatzen dut 22 eta 26 urte artean, oso urte potenteak dira. Zai dut, ez? Esperientzia aldetik, bizia ezagutzen joate aldetik, ez? Beraz, bazen nuen nundik atera, ez? Kantuak egiteko, ez? Bai. Eta, hori, batez ere nik ikusten da, gai nagusia igual maite mina edo maitasuna izan daikela, baino ez da alde batetik edo ezaugarri batzutan oinarritzen den maitasuna baizik eta, beste gauzatzuk baita uste plasmatzen saiatzen naizela eta ezakit lortu duten edo, baino nik uste nahiko maitasunaren inguruko alderdi desberdinak, ez? Plasmatu ditu dela. Hori, bai. Hori pixka bat, esan dezakegu inspirazio aldetik edo, baina, jende harituko da pentsatzen, agian, norraiek ez du ezagutzen Xabier, esan du, baina zer egiten du mutillonek. Irakurri dizugu, folk, rock eta country artean kokatzen duzula zure burua, ez? Ondo definitzen du, 3 etiketa horiek ondo definitzen dute zuk egiten duzula. Nik uste baietz, asko lagundu ziten estudioko teknikari honek, esaten nik uste daukezula rollo hau. Eta nik baita, nire txenta, nire bakarrik neonen eta musika entzuten, nik antzeko rollo, estilo antzekoa entzuten. Entzuten zenuen, ez? Orduan, hori da. Eta orduan, ikusten da nik uste, gaztetatik honako ibilbide musikal horretan ez bakarrik jotzen, baizik eta entzunez, estilo horiek notatzen diela, nik uste dut. Influentziatzen ere joan zarela, pixkanaka, ez? Horrekin, ez? Kontatu diguzu, maite mina, maitasuna, gauza gehiago zer hitz egiten da, ez? Zertaz hitz egiten digute, izaki primitibo hauek? Xabier. Nik uste dut, beste pertsonekin, pertsona batekin, egoera baten, dudan jarrera, ez? Beraien akzioek edo beraien usteek nigan duten efektu hori, ez? Eta nola nik, ezakit, barneratzen duten, eta horri zer erantzun ematen diodan, ez? Hori ikusi daiteken ikuste dut. Piskat, ironia nik uste nabari daitekela, ez dakit renkorea edo bueltan botatzeko gogo hori, ez? Amorrua edo piskat, bai. Eta ez dakit, hori nik uste dut. Ikusten dugu, tematika pertsonalekoak direla, eta niretzako badute, horrek ematen die beste elementua eta da pixka bat biluztea. Eta bada bizentzu dituen zerbait, aipatu diguzulako kantuak biluzik daudela, hau da, adorno gehiagirik gabe egin nahi izan dituzu, baina aldi berean izan da baita ere, zure burua biluzteko modu bat edo, eta irakurri du gainera, horrek ere zailtzen duela musika hori jende aurrera eramatea, ez? Azkenean zure gauzetaz ari zarelako, ez? Hori ere bada puntu importante bat diskonetan, ez? Kostatu zait, berez de estenario baten aurren jartzea, netzako ez da ezan oso erreixa hasiera baten. Baina pixkanaka, ohitzen zea, ez? Baina egie da, niretzako dela biluzte prozesu bat orgoran jartzea,
Zeni, ni ohituta nago, bereekin pixkat edo jendeekin asko hitz egitez, eta ikusten dezunen, eszenario aurren, zarela zu bakarrik, eta bestengandik jasotzen dezun gauza bakarra, igual dira parrek edo txalok, ez? Ondo da hola. Horrek egiten du igual zailagoa zure prozesu hori. Ze azken finen, zure aldetik kristona botatzen diezu, ez? Zure buruko eta bihotzeko zera fuerte horiek, kanpoa bota, eta egie da, txalok asko egiten dutela, ez? Baina horrekin lotuta juten da, nire ondorengo igual komentarioa edo beraiekin hitz egiteko gogoa, ez? Zuzen, pixkat tontona egiteko gogo hori edo... Pixka garrantzia kentzeko edo momentu hori, trascendentzia kentzeko gogoa edo, ez? Hori da. Hori sumatu dut azkeneko kontzertutan. Orduan, urrengoako, nik uste izan barra daukela gehiago, nire buruaz, ez dakit, ebaditzea pixka bat, ez? Ni neu ebaditzea. Hau da, distantzia batetik edo begiratzea, egiten ari zarena naiz eta zu bakarrik jende borro baten aurrean. Hori da. Beraiek gertu izatea, baina nik, ez dakit, adibidez, etxana honen ensaiatzen edo musika egiten, benetan sentitzen dut, abesten dutena eta jotzen dutena, ez? Orduan, kostatzen zait, egoera berdin hori mantentzea eszenario aurren. Horrek ematen nik uste dut, ematen dio kontzertuari edo sesio horri indarrik handina. Orduan, nahi dut hori lortu. Ensaiatzen duen Xabier izatea, publiko horrean jotzen duena. Hori da. Ez bai, hor nik uste dut, intimitatea hor lortzen dutela gehiena. Garo, bakarrik nahonen. Gauza hori da, zaila da beste iplasmatzea. Hori beste leku horretara bidaltzea edo eramatea, ez? Hori da. Junio, irakurri zu baita ere beste gauza bat, eta da, triste zaudenean hobeto idazten duzula. Bai, hori da. Eta hori bada, jende gehiago hori hemen entzun diodan zerbait, eta alde horan penare ematen du, ez edo, joder, tío, orduan kantu guztiak tristeak izan behar dira. Ja, egia da askotan tristetasun hori edo lotuta dagoela abestiak sortzarekin, ez? Baina nire kasunez da bakarrik. Da, zure sentimenduekin zarenen oso palpable bezala, ez? Dituzula oso gainetikan edo oso unkitu da zarenen edo oso ezakit nola esplikatu. Baina, bai, nik adibidez, bajoien nea honen, ez, esaten dan bezala, cuando estás de bajón, hortzare... Orduan duzu... Orduan, bai, behin izan norbait, esaten zuena zen, bera, triste zegoenean idazten zuela, pozik zegoenean etzeulako idazteko gogorik. Bai, guztiz ados. Pozik zaudenean bizitza gozatu nahi duzu edo, ez? Eta triste zaudenean badirudi hor murgildu nahi duzula, eta lokatzetan egongo bazin ezela, bueltak eman, ez da gainera, pixat masokistak ere bagara, ez? Bai. Baina hortik sortzen dira gauza ederrak, ez? Hori da. Nire kasuna adibidez da, nire gauza horiek edo nire min horiek, abesti baten plasmatzeko aukera, eta nik baita pixo horik endu egiten dut. Orduan horrek laguntzen dit pila bat. Zenik, egun horretan nahi naiz, edo egun horietan bizitzen nahi naizen zerbait hori, justo lortzen dut, eguneko 70 gutxinez gainetik kentzea. Eta, bai egia da, tristetasun horretan barrenatzen gehala, baina nik adibidez, askoi esaten diet. Beti esaten digute, pozik egoteko, ez? Beti pozik egon, irrifar bat atera, edo ez dakitzer. Nire baita triste bali manao, utzi tristetasun hori disfrutatzen, ez? Eta erortikan ateako naiz. Baina dena da disfrutatzeko... Bueno, eta ikaste prozesua baita ere, ez? Zerbaitekin triste zaudena, edo gaizki pasatzen duzunean, hori ere bada prozesu bat, urrengoan antzeko zerbait gertatzen zaizunean, beste modu batera hartzeko, ez? Hori da. Eta nik igual, guaingoz gaztea naiz, eta lehenengo diskoa da, baina igual hemendikan aurrea, letrak entzun da, ez, zenik badakit, nola, terapia bezala erabiltzen duten musika hau, gehiago egingo ditutela. Orduan, igual, mendikan urte pare batzu da, abesti gehiago ateatzen ditutenean, igual ikusten da ikaste prozesu hori abestietan, ez dakit, agian bai. Baina ni behintzat saiatzen naiz, arazo berdin horietan, beste aktitude bat, beste jarrera bat izaten, ez? Joño, oso garbi ikusten ari naizena da, oso garbi duzula, ikaste prozesu batean zaudela. Hau da, ez? Esan duzu, lehen aipatuzu faseak osatzen joan zarela, bueno, oraingoarekin ere berdina da, ez? Bai. Ikaste prozesua zeuk aipatu duzu. Bai musikalki eta bai pertsonalki. Horregatik, bai, orokorrean ari naiz esaten. Hori da. Orduan, bai da zaila, ze ikasketa prozesu guztik, bai daukate beraien gauza hori, ez? Eta katxak.
dituzte eta ikasketa prozesu, eta, ez? karo, eta igual desorientazio pixkat. Nola nijo, zer egingo duten guain, nondikan moitu, lehenengo goztonek funtzionatu dit, hau gustatzen zait, baina baita aldatu nahi dut pixka bat, ez? Kaina gehiago eman nahi diot, melodia gehiago jarri, edo abesti igual, postasun gehiagoko abestiak egin. Ze, bueno, adibidez, beste 3 baditut, eta nik esango nuke, pixkat ikasi etela aurreko abestietatik, bai die oso dinamikoagoak, nik uste dut, postasun pixkat gehiagorekin, baina nik adibidez gehiago sartzea gustatuko litzaidake. Ze folkan adibidez, talde askok badute perkusio eta gitarra ritmo hori, nahikoa zehar juten dana, eta nik hori nahi nire musikan... Hori ere sartu nahi duzu, hori da, sentitzen dut dela nire sentimenduen parte bezala, orduan hori plasmatu nahi dut. Karo, zare daukazu nire ideia hori burun, eta nahi dezunen musika sortu zaie da. Zen oain arte, sortzeko bide bakarra izan da, inspirazioa etorri zaidanen. Eta zerotik astea, ez? Hori da. Orduan, iguain ikusi behar da, zure pentsamendu horiek, zure musikan oinarritutako ideia horik, ideia musikal horiek, zure sentimenduekin lotzeko prozesu hori, nik uste hor dagoela eta landu beharra dagoela, ez? Nik uste dela nire urrengo helburuetako. Erronka edo, ez? Erronka, bai. Ikusten du hor, probatzen ari zarela, ez ikaste bai. prozesu horretan, eta agian horren islada baita ere 3 hizkuntza erabili izana? Agian probatzen zabiltz zein hizkuntzarekin zauden erosoen? 3 nago eroso. Oain dela gutxi galdetzen zeaten, eta zergatik hizkuntza horren beste hizkuntza, zergatik 3 hizkuntza. Da, egoera bakoitzan, situazio bakoitzan, sentimendu bat sentitzen duten bakoitzan, eta beste pertsonak baita afektatzen du, igual pertsonatekin, ateatzen zait abesti bat euskeraz egitea, edo erderaz, edo igual inglesez, zena edazu, inglesen igual hemen jende askok ez du ulertzen, eta igual ideia potenteago bat, nahi edazu, sartu pixkat suabeago, izkutuagoan sartu, ez? Da, irakurtzen badezu letra gero ikusten duzu. Baina zuzenen kantatzakon, ez da horren beste notatzen, baina, ni behintzat, jotzeako ordu nik ikusten dut eta sentitzen dut. Eta idazterakoan, erosotasun berdina duzu, 3 hizkuntzetan idazteko? Erosotasun berdina, bai. Bai, esan dut buruan duzun hori, hitzetara igarotzeko, bai. Bai. Eta igual aldatzen dana da, rolloa. Euskeran... Niretzako, bai, egia esaten nahi baduzu, autentikoen euskeraz entzun zaitut. Ez dakit zuk horrela sentitzen zu, baina nik zere hori izan dut. Eta adibidez, erderazko kantuetan oso garbi ikusi dut, ironia puntua pixka. Ironia eta amorrua edo, lehen aipatzen genuen, baziloiagoa zara erderaz. Esan nahi dut, ez? Baziloiagoa, baina amorru puntu batekin edo, ez? Dira, euskera agian da gehiago maitasuna, sentimentuak eta bestea da agian gehiago reakzioa, ez? Edo kontra egitea, ez? Bai, egia da, arrazoia ez du, bai egia da, oen dela gutxi batek galdetu ziten eta esan nion. Nik gustuago abesten dut euskeraz. Nago, ez dakit, beroago bezala, ez, gozotasun horretan, edo nire sentimenduekin oso lotuta. Eta guztiz, euskeraz abesten detenen, sentitzen dut gehiago eta disfrutatzen dut gehiago hori bai. Eta beste abesti berri hauetan, bai zeden ezaren bi abesti hauetan, euskarazko diela, bai sentitzen dut oso binkulo fuertea besteak, ez? Eta jendari asko gustatu zaizki, gertuko erakutsi izkiet, ez? Bi abesti hauek, eta gustatzen zaizkie desente. Bai erderazko abestietan, ikusten zaitela ironikoagoa, ez? Eta bai, azken finen da, situazio, edo zain daiteke, situazio bakoitzako, etortzen zaiten hizkuntza badala hori. Eta inglesan bada, esango nuke, buen rollo, ez? Bizkat... Bai, hori da, bai. Edo, badao beste abestia, melankolikoagoa. Ingleseko abestiak agian gehiago dira, agian ez dira hain pertsonalak, edo ez? Hori da, ideia generala. Hori da, gauza orokorragoak dira, ez? Bai. Eta hori, bai, etela... Horre probatzen joan, ez? Eta experimentatzen joan agian, ez? Hizkuntza horiekin, ez? Eta folkaren ezaugarri hori nik adiotik lotzen dut inglesakin asko. Bai, erreferentziak... Hori da, eta euskarakin pixkate bai, Orduan nahi dut, hori, inglesakin baita gero gehiago jolastu eta bertzatatzen zaiten. Ederki, bere kantuak bai, baina aipatu du hasieran bertsio bat ere badago, Katamaloren basatzetan garbi. Zergatik, bertsio bat eta zergatik, hau, hain zuzen. Bai,
berdina galdetu zaten oen dela gutxi, eta nik esaten nun, txikitatik beti momentu desberdinetan entzun duten abesti bat izan da. Ez, nire kabuz, baizik eta igual irratin edo zede baten edo eskolan edo, bakizu, ez, entzun duten abesti bat izan da. Eta beti esan dut, asko gustatzen zait. Baina gero inoiz ez duzu gordetzen abesti hori, ez da entzuten jartzen hasten. Hau da, ez da zuk etxean izan duzun kantua, zu jarri duzuna, baina baduzu sentsazioa, zure bizitzako banda sonoroan edo badago. Bai, hor, beti noiz bat eta da. Eta Spotifyekin bere garain esan nun, pum, hartu mardet, playlist, tal, eta entzutea. Eta letra aldetikan ikusten dut, beti entzuten den bakoitzen, mezu izkutu asko daudela, ez? Orduan, horrek baita eman ziten bere xarma hori, ez? Hau sartu nahi dut, asko gustatzen zait, eta bakoitzak bere ideiak dauzka, ez? Bestearen ingurun. Bere ideia general bat egongo da, baina, nire ustez, ez da zerbait solidoa edo finkoa da, pixkat abstraktoa, ez? Eta orduan, esan duen barrua. Ederki. Aipatu diguzu lehen, diskoa grabatzera animatu zinela, Idia Zabanen grabatu duzu, Sound Sourcen, Arkaitz Carrascorekin. Zer moduz, esperientzia? Ondo. Estudioa ere, hori ere badelako, esperientzi berri bat, ez? Bai, ala ere, ez dautzen un estudioa, YouTubeko cover horiek bertan grabatu nituen, eta Arkaitza baita ezautzen un, orduan, alde hortatik harremana oso ona, ez? Dena lasai junda. Etxean bezala, ez? Etxean bezala, bai. Edo zein duda edo, haizu, hau, tal, bestea, galdetzen, lasaitasunez. Eta aurreko urten hasi nintzen, maiatza aldetikan edo... Beraz, grabaketa ere lasai egin duzu, ez? Bai, hasiran nire ideia hori zan, ez? Pixkat dena lasai jutea, eta besti desberdinetan, igual, instrumentu bat sartzeko gabanu edo akompainamendu desberdin bat, ez? Pentsatzea, lasai eta gero sartzea. Gero bukaera aldetik, zarela, gehiago, ez? Bizitasun horrekin, ateratzen nahi dut, eta pixkat azkarra muitzea. Baina, azken finean, ematen dizu perspektiba pixka bat, eta gainera, alde horretatik, ikusi dudanatik, asko lagundu zaituzte, instrumentu gehiagore sartu direlako, azkenean, ez? Beraiek gaina. Beraien gomendapena izan da hau. Arkaitz bai, baina Xabi Larrizabalaga ere lagun izan duzulako, ez? Bai, beraiek, grabatzen nintzen bakoitzen, antzeren, eta beti komentatzen ziaten, haizu, eta hau sartzen badeu, edo beste hau, edo... Edo hemen piano bat, edo hemen bajua, bai, eta askotan nik baita esaten nien, haizu, eta hemen hau nola jungo zan, ideia ona, tal, eta beraiek sartzen zituzten asko, orduan, ia denak. Eta hori, eskartzen diet pila bat, eta guen dela gutxi, ikusten dietenen kaletikan esaten diet, mi esker horretik. Eskerrik asko, ez? Eta gainera, ondo entzuten da, oso ondo entzuten da diskoa, ez? Da, igual... Badu, aipatuzuna, hasieran badelako berez gauza gutxi daude. Oso kurrudoa, ez? Hori da, biluzik, lehen esan duena, ez? Oso badaude, beste instrumentu batzuk eta, baina alare oso kompaktua bezala da soinua, ez? Bai, geratzen da, oso mantentzen dute akompainamendu horiek nivel oso baxu batean, baina besteekin, beste soinuekin bat egiten duten modu horretan, ez? Horrek ematen dizu, pixkat, ez? Hasieran gaina hasten zera oso poliki edo instrumentu bat o bikin, eta gero gehiago sartzen juten dira, eta hori ideia hori gustatzen zait, ez? Pixkanaka hasi, eta gero eman pum hori, ez? Progresiboa edo izatea, ez? Neurri batean, ez? Bai. Aipatu diguzu, hasi zinenetik, YouTubeko bideoiek aipatu izkiguzu, gero, urrengo zatian hitz egingo dugu horretaz, gauza asko aldatu dira, ez? Nola aldatu da lehenengo bideoura grabatu zuen Xabier Crehuet gaur egun denera? Zertan aldatu da? Seguruago naizela, hori bai. Ze hasiera baten cover hori grabatu nuen, inorrek ezekin etxen bakarrik, igual familiar batek bai, lagun batek bai, baina inorrek ezekin abesten... Hau da, zure sekretuan ez dugu, esango izkutatu etzen nuen egingo, baina inorrek etzekin zerbait zela, ez? Ezekin inorrek, eta gitarra jo gutxike bai. Orduan, nik nire etxean hasten nintzenen jotzen bere garaien, eta garai hartan baita oso pertsonala zan eretzako ezakit. Nire familien aurrea jotzea kostatzen zaiten pila bat, imaginau. Bai. Orduan, saltau izan zen nahiko handie, maika urduri neon. Zezan, nire... Zea hau, ez? Zure bizitza intimoko zerbait batean munduaren aurrean jartzea bezala, ez? Eta ez zan nire abestia, gaine, baina, azken finen zan ere abesteko zea hori besteen aurrean jartzea. Eta askok esan zaten, grabatu bideo bat, eta igo YouTubera, edo, karo, esaten zaten ez, kamerakin bertan jarri etxen eta grabatu.
Eta nik esan, bueno, nik zaurititekotan Ondo egin behar dut, bai. Ze seguru egon, ez? Ba, hori solidifikatu oinarri hori. Eta arkaitze esan nion, gurason laguna zena, eta familiako laguna. Eta hortxe jo nintzen, eta bai, beraien aurrene baita, kantatzako urduri, imaginatu. Ja, kostatu egin zaizu, ez? Bai, ze zontalde, bertan zeren, batzuk ikasten eta hola, jende pila bat. Baina gero hortikan, erantzun oso nahi izan nun, besten ganako... feedback oso ona jaso zenuela, hasieratik, ez? YouTubeen bideoa jarri eta kritika onak, jendeak ikusi zuen, arpidetzak, ez? Ikusi duzu. Ostras, honek funtzionatzen du. Zerbait ondo egiten ari naiz, ez? Ez? Bai, baina hala ere, momentu hortatik aurrea, kostatu zitzaiten bai nire abestik sortzen hastea. Baina hortikan, 2 urte, pare bate, urte batea, ja hasi nintzen saiatzen, nola dijo hau. Eta hasieran oso zaila zer da hau, eta ez zaita teatzen, ez? Horregatik gero 3 urte luze horiek, ez? Hasieran oso fortzatuta bezala, ez? Derrigortzen arituko bazina bezala zure burua edo, ez? Hori da, baina gero lehenengo abestitik aurraia ikusten duzu dinamika nola dijon, dala dena abstraktua, da dena, niretzako, karo, inspirazioa eta bertatik atatzen zaitena, kontrolatu ezina, botatzea. Eta, bero pixkat hasten zea bideratzen, inspirazio hori bideratzen eta bestietan plasmatzen. Eta, holas hasi nintzen. Guain nire helburue baita da, helburuetako bat, hainbeste helburu, gaur. Inspirazio hori baita nahi detenen ateratzea edo fiskat forzatze hori. Bai mantenduz abestien garbitasun hori, ez? Baina gai izatea jartzea, ez? Gaur nahi dut, gaur egin behar dut, ez? Hori da, pixkat iturre eriki, ez? Hori da, kontrolatu, ez? Burun dauketen eta bihurtzen dauketen zea hori gauzak esateko eta espresatzeko gauzari pixkat enfokatu bertan, barrun eta bota nahiko iturri bezala, nahi dezunen, bestela ez. Eta ez oso gogorren, bezik eta lasai eta... Ez pantanoko ateak irekitza ezela, ez da, baizik eta gaur pixka nahi dut, ez da? Hori da. Hori uste dut ez dela erreza, Erraza. Erki, Xabier, nik uste badela garaia, etxekoak ere arituko direlako esaten, joño, entzun nahi dut, Xabierrek zer egiten duen, eta esan bezala gaur 2 kantu eskainiko dizkigu zuzenekoan, eta lehendabizikoarekin goatz, eta oso ez banago, Jainkoa musika da. Hori da. Kantua eta... Esan barra ez duen, azaltzeko kantu honek zer esan nahi duen, nik uste nahiko garbi geratzen dela, ez? Bai, nik uste ikusten dela diska honen eta orokorren musikaren efektua nigan, ez? Eta hemen ikusten dela Euskal Aldetikan hizkuntza erabilidetela rollo ona baita fomentatzeko edo botatzeko. Eta bertan ikusten da oso ondo. Ederki, hemen duzu, Xabier Kreuet eta Jainkoa musika da. Edo barkatu, musika, ez Jainkoa musika da, hortxe da. Bakoitzak gordeta dituen momentu txarrak, onta gaiztoak ezin ditu bestela garbitu. Gorde edo ahaztu musikarik gabe, musikarik gabe. Jainkoa musika da. Oinetakoen planoan, taberna batean musika jarritan, dantza egiteko gogoa, guztiz desberdina tustaren antzera. Pa-para-pa-pa, pa-para-pa-pa. Holtzaren gainean aurkitzen du berak
bakedo maitasuna, oreinaren edaria eskuan darama, putada guztiak aztuz disko musikantzatuzu. Pa-para-pa-pa, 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 pa-para-pa-pa. Horixe izan duzu, Jainkoa musika da, Xabier Kreueten eskutik, eta bueno, aipatu diguzu, disko hau neurri batean izan dela, zure gelako intimidadetik, ez, jende aurrera jartzea, eta nik uste horrekin oso koherentea dela azala, ezta? Azala ere badelako, hauxe naiz, ez? Ni aurpegia, ez? Hori da. Askok esan diate, ez, enaizela ni, ez? Edo dela nire bertsio bat emendikan 10 urtera, nahiko demakratu, Baina alaren ikustatzen zait, ze badauken ikusteet ezaugarri potente bat, diskon letrakin da bestekin dijona, ez? Nik usteet demakrazio hori gustatzen zait pila bat. Eta alde ez osotasun horretan, baina bai gustatzen zaitela nola lotzen dan abestien letrekin, bai. Bueno, aipatu beharko dugu, lan egin duena baita ere, ez? Bai, donostiar bat izan da, Diego Besne, ilustratzaile eta diseinatzaile bat, eta laguna, nire lagun bat jarri zan behakin kontaktu sekretu bezala, eta, bueno, besan nion, intzazu zure esku zen portan diseinua, eta behak aukeratu zuen bidea, eta berakin jarri zan kontaktun, bai, hasieran pentsatzen zula behak egingo zula, nire lagunak berak, ze gustatzen zaio mundillo hau, eta gero pasazidanen azkeneko labetik ateratako irudi hau, esan hon, hasieran gatzen zara pixkat, ostra, hau naiz ni, baina gero momentu horretan ja, esatezu, gustatzen. Gustatu ditzaizun, ez? Egia esan polita da, zala polita da, eta esan duguna koherentea da, aipatu diguzun guztionekin gainera. Ederki, bueno, azken 3 urteak aipatu dizkiguzu, gehien bat, ikusten dugu garrantzitsuak izan direla, disko hau azkenean dagoen lekuan egon ahal izateko, baina gustatuko litzaiake jakitea, zure harremana musikarekin zein izan den, umetatik izan duzulako harremana musikarekin, ez? Solfeoan umetan hasi ziren horietako bat izan zinen, ez? Bai, oso txikitatik. Naiz akordatzen zehazki ze urtekin hasi nintzen, baina bai solfeokin batea hasi nintzela trompeta jotzen bere garaien, eta horretan egon nintzen, ezakitzen 6 urte, hola. Eta 12 urtekin... Ez duzu trompetarik sartu? Ez, baina igual urrengo batean... Hori, momentu batean, ez? Zure alde bat ere bada, ez? Hori da. Baina ideia hori ez deskartatzen, baina bai hasi nintzela piano ez barkatu, berandugo izan zen hori. Trompeta eta solfeokin eta 12 urtekin esan nun, jageratu nahi dut. Aurretik ja pentsatzen neon eta nik jo nahi nuna zan gitarra. Gitarra nahi zen. Beti danik. Orduan, utzi nun solfeoa, utzi nun trompeta eta gitarra sartu nintzen. Eta egon nintzen 6 urtez gitarra jotzen, eta horietako 3 urteetan baita pianoa jo nun. Izan zen, Beraz, esan liteke, musikari oso kompletoa zarela, esan dut, pianoa, trompeta eta gitarra... Bai, esan bai, gero ikusi beharko zait, baina... Jarrizkero, ez? Baina bai egia da piano dauketela nahikoa baztertuta. Baztertuta. Eta zentratzen naizela gehiago gitarraren, eta gero ere baita nahien laguntzarekin, pixkat perkusion, berak perkusia jotzen du baitake bai, orduan, hasi nintzen etxeko... Beraz, musika etxean presentzia izan duen zerbait da, ez da zure kontua izan bakarrik, ez? Hori, anaiek baita saxofia jotzen zon, gero bateria, gaur egun Ortiziko bandena baita jotzen du, aitak bere garaien bai, arrebak bai, lengusuk baita jotzen zuten, amak bai bere garaien txikia zanen, baina, azken finen... Bai, oso gertu izan duzun zerbait izan dela beti musika, ez? Bai. Ederki, hori instrumentuen aldetik, baina zure kasuan ahotsak ere garrantzia du. Eta badakit hortan ere, ibili zarela zerbaitetan, ez? Ikasten edo, ez? Ikasten, nire autodidakta izan naiz. Autodidakta izan zara, internet bidez, ez? Edo nire belarrekin. Bai. Belarrekin eta entzunez, hasiera baten, gitarra hartuta, hasten zinenen jotzen, niri pertsonalki eskatzen ziten ahotsa jartzea.
beti. Eta hasiera baten, nahiko baldarri biltzen nintzen, zer da hau, ez, bueno, horregatik baita arrazoi bat izaten zen, nire gela barruni bakarrik jotzen eta besten astea, ez? Eta pixkanaka, ikusten duzu zer zindan zure tonoa, edo abesti hauekin jotzen dituten abesti hauekin. Nuntzauden eroso, zu, bai, ez? Hori da, eta ze sonatzen duen hoben ere bai. Orduan hori lantzen hasi nintzen, eta hortikan aurrea, kobera arte, izan den prozesu hori, pixkat hobetzeko prozesu hori, eta... Kostatu zaizulako, ez irakurri dulako, elkarrezketa batean irakurri dut, ahots grabea duzula, eta kostatu zitzaizula, ez? Zure lekua zeintzen, ez? Bai, eta gaur egune bai, nola registro baten nahiko erosonagoen, kostatzen zait edo pereza pixkat ematen dit, aldatzea edo igotzea pixkat, baina abesti berri hauetan hori ja proban jarri dut, eta de hecho zuzeneko kontzertuan jo nun, eta erantzun oso nahi izan zuen. Orduan... Osa, hemen ere ari zara, horretan ere ari zara gauzak aldatzen eta probatzen. Hori da. Da nire, esan dezagun, nire oinarri hori galdu gabe, ez? Abestian arima hori galdu gabe, baina bai zabaltzen positiboki. Bai aldaketa arraroak ez egiten, baina pixka bat, nire erarare baita... Eta zure tresnak pixka bat, ez zenbat eta gehiago izan gero erabakiko duzu zein erabilita zein ez. Hori da. Baina gehiago izatea beti da ona eta beti da ikastea gainera, ez. Ederki, bueno, aipatu diguzu, pare bat aldiz dagoeneko baita ere zure YouTubeko lehen bideo hori, Breakever kantuarena zen, ezta? Breakever, bai. Script talderena? Bai, hori da. Eta, esaliteke, hori izan zela pistoletazo de salida edo, ezta? Bai, hortikan aurrea ja izan zen... Hori eta gero hasi zinen, edo erabaki zenuen, zure kantuak egin bartzen dituela, ez? Bai, bertatikan bideo hori egonun momentu horretatik urte pare batera edo gutxi gora bera, hortikan jarri nintzen, hasieran jendeak esaten ez du, zura bestik egin ez? Eta zuk, bueno, gara jartan nire bideokin, eta bai, noski, esatez du, lasai, nila naho honekin, postik na. Orduan, guaingo zen ez moitu behar. Baina gero bai, azkenen ikusi nun momentu baten, koberrak ez ziela guztizko, eran suficientes, ez? Esaten da bezala. Bai, ez zirela nahiko autentikoak agian, ez? Hori da, nire azken fina, nire hautsa jartzen diot, baina beste dozeinek ere berdin egin dezake. Orduan, hasi nintzen saiatzen, eta ustez badaola lehenengo abesti sortu nuna, ez daola zede honetan. Horixe galdetu behar nizun orain, zeintzen, ez dago zedea? Ez dago. Gogoratzen naiz zein dan, eta grabatuta daukat mobilean edo nunbait badago, eta letra ere bai, baina azken finen, esan, bueno, orgatuko da, eta gero aurrerago ezakit ikusiko dut, ez? Igual, beste perspektiba batekin... Reskatatzen duzu beste egun batean, ez? Bai. Eta diskoan daudenen artetik zein da? Zaharrena? Zaharrena. Esango nuke... Bigarrena igual. Bigarrena edo lehenengoa. Ez dakit, ez lehenengoa ez. Yellow Car izango da, bai? Yellow Car izango da, bai, nik uste baietz. Bai, nik uste baietz. Ingleseko abesti hori, bai. Bueno, hori zure kantuen inguruan, baina ziren eraipatu duzu. Herrian asko lagundu zaituztela, ez? Lehendabiziko kontzertuak gaztetxean eman zenuen, oso gerrez banago. 2016an. Eta ondoren Ordizi Rockek ere asko lagundu zaitu. Joño, herrian musika munduan dabilen jendearen babesa izatea ere pentsatzen dut oso garrantzitsua eta asko animatuko duela, ez? Bai, askotan esan dut eta izan ziren gaztetxeko jendea, esan zutenak, ez du nahi ez du jo. Eta gero, nire baita kostatzen zaiten pas hori ematea, ze... Lehenengo reakzio imaginatzen dut. Olaxen, bai. Eta, baina esan nun, beti berdine pasatzen zait. Esaten diatenen olako zerbait, beti nire burun esaten dut. Kakazarra, baina hautikan atatzen zait, bai. Zer bakit beharrezkoa dauketela. Eta baita nire... Bildurra ematen dizu, baina bakizu egin behar duzula, ez? Edo egin nahi duzula, ez? Bai, hori da. Eta nola nik ez dut bilatu, eta etorri zaiten, zuzenen, de cabeza ban, hijo. Eta pasan un tentxiun, goratzen ez, kontzertu osoa, baina gero sentsazio oso ona, ez? Esatez, por fin, hau da niri gustatzen zait. Bai, por fin, disfrutatzen duzu, nahiz da tentsione hon, disfrutatzen duzu. Eta hortikan pare bat aste hilabetera, urko Ruizek esan ziten, haizu,
Ordizi Rocken daukagu zutzako hemen tokitxo Lekutxo bat. Bai. Nahi ez du jota, berriz. Kakazarra baino, de cabeza. Eta hortxe ju nintzen, eta benetan lagundu zitela Urkok eta bere talde, Ordizi Rockeko talde osok, pila bat. Bai prentsa aldetik, bai komunikazio aldetik. Lehen esaten genuena, musikariaren B alde hori, ez? Ezagutzen ez duzuna, behintzat norbaitek esan nola egiten den, ez? Esan daiteke gaur egun arte, baiek lagundu diatela prozesu horretan alderdi guztietan. Eta gaur egune baita laguntzen diate, beraiekin beti kontaktu nago haizu, urrengoa noiz edo hau lortuko dizut, eta azken finean ezin dezu pila, eskertzeko dauket pila bat, talde hori bai. Joño, alde batetik gaztetxea beraz, Ordizi Rock bereziki, eta disko aurkezpena delikatu zen. Hori da. Beraz, beste norbait ere, ez, prest dagoena Xabirre laguntzeko, ez? Bueno, beraiek izan ziren Ordizi Rockeko talde hori, gehi, delikatu zeko eta udaletxeko jendea bai, baina... Bueno, hori da, baina ja sartzen duzu, eta gainera, eta oso leku ederra da, gainera, kontzertuak emateko, ez? Pentsatzeko diskoa aurkezpen berezia izango zela, ez? Herrian gainera... Eta bere garaien ebaitan jo izan da, tokia ezagutzen nun, eta akustika da perfektoa. Nire musikako nik uste dela perfektoa. Eta hasieran bai kostatu zaiten zuzenezko kontzertu horretan, aurkezpeneko kontzertuan sartzea, baina gero ja lasaitu nintzen, eta leheno esaten nizuna, hitz egiten hasi, beraien ezakit feedbacka jaso, eta azkenen hasieran esaten dut, ez? Sartu aurretikan. Bueno, motza izango da. Nik nahi zoietako esaten duna. Bueno, hau da azkena eta gero beste lau, ez. Hau balin bada azkena, da azkena. Hemen bisik ez dago, ez nire utzupakean. Hori da. Baina bai esan nula, bueno, hau da azkena. Eta esan nire, nahi bat zu zerrat gehiago jotzea, esan, bai, eta bueno, ja, berotuta zaudenez, basatezu, bale. Baina hasiera baten, nik esaten bat dela azkena, da azkena. Nik planeatuta dauketen bezala da azkena. Hortikan aurra ja, pixkat... kaos, pixkat, ez, improvisazio. Bai, hori da, prestatuta ez duzun zerro, ja, terreno desconocido, ez zela. Hori da, eta igual tontoa. Baina gian hori ere gauzati eta esan barutzuna, bai. Eta bai, igual pixkat tontoa, ez. Probatzen joan, ez? Edo, ni pixkat igual tontoa esan ez, a ber, egongo daukera, gehiago eskatzen dutena, eta ez dut ezer preparatu dara maten. Ez aitateatzen, esatet, bueno, hau, igual. Segurola, pixka bat agian, ez? Edo, hau, beste bi, berri bat adibidez jonun azkenen. Animatu zinen berri bat jotzera. Baina ondo atera zen. Bai. Piskatzen, gutxien saiatutako abesti bat, baina oso gustura sentitu nintzen, eta gero jendeak esan ziten nahizu, berri hau, oso ondo, gustatu zait, eta bueno, horiekin aurra ikia, bai. Ederki, bai, gusten dugu, kontzertu batzuk eman dituzula dagoeneko, baina badakigu, gaurkoan helburuak aipatu ditugu, erronkak aipatu ditugu, urrengo hori dela, ez? Pixkaan mugitzea eta zuzeneko gehiago eskaintza, ez? Hori da. Oain udaekin, esaten ez du, disfrutatu nahi dut pixka bat, planak inda ditut, baina bai, uztailako 28 txalde aldera, Ortiziko plazan joko dut, berriro. Hori da, jaietan. Hori da, Star Bluesekin eta beste talde batekin, talde handia, ez dakit, ez dut esango, ez dakit igual zuzena izango dan, baina bueno. Eta gero nire ideia da, buztun, Donostian jotzea, ez, aste nagusin, bakigu jende pila batekin, bai beroa, baina bueno, hornik, atragar eta jotzea, igual Urguleko Polvorin tabernan, da nire ideia, eta irailetik aurrea ja movimenta tope, edo zein tokitan, pum. Alden lekuan, ez da? Ez delako horreza, kontzertua bilatza, ez da? Eta gaina, segun zer roi abantaia bat duzu. Eta da, taberna txikietan eta leku bat egiten dizutela. Hau da, ez da banda bat, amplifikadoreak, ez da gize bizilagunak, ez? Alde horretatik abantaia hori bat duzu. Baina, noski, jakin egin behar da nora joan, sorta eduki baita, ez? Eta bertako jendea gustatuko zaion, ez da oso mobido hor da, nahiko lasaie orduan, ikusi barra aukezu ze tokitan, ze tabernetan, ze girotan, ez? Jo nahi dezun eta eukiko doan indar hori, ez? Eta hori ikustea goen eta lantzea. Bueno, ea sorta duzun, abentura berri honetan eta aukera duzun, alden leku gehienetan disko hau mugitzeko, alare esango diogu jendeare, sareko plataforma guztietan dagoela, Xabier Karrabeten lana, eta diskoa fisiko gire erosi daitekela Ordizian, ez da? Bai, Ordiziko urdin,
amonan eta sugartabarra, bai. Ederki, badakizue gaurkoan pare bat kantu entzun dituzue, gustoko baduzue, ez? Zer hobeto eskualdeko artistak animatu eta apoiatza baino, ezta? Hori da. Ederki, mila esker gaurkoan gurekin izategatik, Xabier, gustora egon gara, zurekin Ni oso hizketan, eta zure proiektu hau eta zure musika ezagutzen, eta nola, ez, azken kantua geratzen zaigo, Bai. kontatu diguzu, zer aukeratu duzun, eta zer den, eskaini behar diguzuna. Ba, vieja mierda ditzen da. Momentu askotan zer esan asko mandunak baita, komentatu diate askok abesti horretaz. Eta jake aurreko baten maite minduraren abestu nun besti errati baten, esan nun, honetan pixkat kaina bat, kaina pixkat emango diot. Ederki, vieja mierda honekin amaituko dugu, ezta? Esan dakoa, mila esker, eta ondo izan, Xabier. Zuei, eta zuei ere, ikusentzuleo, mila esker, ostegun bat gehiagoz gurekin izategatik. Eta besterik gabe, gu oraindik, datorren astean hementxe izango garela, eta gaurkoan Xabier Krauet izan dugun lekuan, beste norbait izango dela, oraindik ez dakigu nor, baina norbait izango da. Mila esker, eta ondo izan. La arena está fría, mis pies enterrados, veo la gente pasar. Y el fantasma de Navidad me vuelve a contar la misma historia. Aires de pasota, ya no voy a picar. Tus turbias palabras no me contagiarán. Lo hace por necesidad de superioridad. Carece de estilo, inocencia y libertad, de color azul rubial, ajado y teñido, sin filtros veo genial. El tiempo ha pasado, los recuerdos olvidados salen a navegar. Aún no ha terminado, está por empezar. El afecto ha caído, bajo fuego enemigo hay que contraatacar. Jugaré sucio a costa de mi dignidad. Lo hace por necesidad de superioridad. Carece de estilo, inocencia y libertad, de color azul rubial, ajado y teñido, sin filtros veo genial. La caja he forzado, son sus joyas por herencia, botella en mano. Vergüenza e indecencia, anormal y calentador.